Egun on guztioi eta ongi etorri. Gure fedea Jesusek aukeratu zituen ikasleaien fedea eta testigantza oinarritzen da. Horregatik, ospatzen ditugu apostoluak eta hartzen ditugun zaindaritzat. Santiago apostoluaren oroitzapenak gure fedea indartzen laguntzen digu. Jesusi jarraitzeko asmoa berrituz eta testigu izatera bidaliz. Apostoluen fedean oinarrituz, eman diezaiogun hasiera ospakizunari. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Isilean jangoikoaren aurrean jarri eta eskadezaiegun evangelioaren grazia berritzailea, Eukaristia hau ospatzeko prestagaitzan. Jesus jauna, hilen artetko lehen semea. Erruki jauna. Jesus jauna, bekatuaren eta heriotzaren garailea. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, geure piztuera eta bizia. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti saltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoiko hari. Aintza Aina hundita eder zaito golako, gora zu, bedeinkatua zu. Gore espesori, auspezagur, eskerrak zori. Aintza zuri jauna, eskerrak zori. Jaiko jauna zeruko errege, jaungoiko
aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jangoikoaren bildotz, aitaren seme. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun betierekoa, Santiagoren odol isurtzeak zagaratu zenituen apostoluen lehenengo evangelizatzaile lanak, egizu zeure elizak, haren zaindaritzaz etengabe indar berriturik, sendo iraun dezala haren testigantzaz, eta geure herriek leial jarrai dezaiotela Kristori, menderen azken eraino. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizibaizera, gizaldi eta gizaldietan, Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, los apóstoles daban testimonio de la resurrección del Señor Jesús con mucho valor, y se los miraba a todos con mucho agrado. Por mano de los apóstoles se realizaban muchos signos y prodigios en medio del pueblo. Todos se reunían con el mismo espíritu en el pórtico de Salomón. Les hicieron comparecer ante el Sanedrín y el sumo sacerdote los interrogó diciendo: ¿No os habíamos ordenado formalmente no enseñar en ese nombre? En cambio, habéis llenado Jerusalén con vuestra enseñanza y queréis hacernos responsables de la sangre de ese hombre. Pedro y los apóstoles replicaron: hay que obedecer a Dios antes que a los hombres. El Dios de nuestros padres resucitó a Jesús, a quien vosotros matasteis colgándolo de un madero. Dios lo exaltó con su diestra, haciéndolo jefe y salvador, para otorgar a Israel la conversión y el perdón de los pecados. Testigo de esto somos nosotros y el Espíritu Santo, que Dios da a los que lo obedecen. Ellos, al oír esto, se consumían de rabia y trataban de matarlos. El rey Herodes hizo pasar a cuchillo a Santiago, hermano de Juan. Palabra de Dios. Lorosoa egioso irrintzi jainkoari. Lorosoa egioso irrintzi jainkoari. Erruki bekigu jainkoa eta bedenka gaitzala, agerdi ezagola aurpegi argia,
ezagutu dezaten munduan zure bidea, nazio guztietan zugandiko salvamena. Kantari nazioak, zuzentasunez bai dituzu gobernatzen herriak, eta gidatzen mundua nazioak. San Paulo apostoloak Korintotarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, altxor baliotzu hau buztinezko ontzian daramagu. Argi ager dadin honen besteko indarra jangoiko handi datorrela, eta ez gugandik. Alde guztietatik entzuten gaituzte, baina zapaltzen ez. Larri gaude, baina etzita ez. Erasopean bai, baina eskutik utzita ez. Lurrera botatzen gaituzte, baina zuntzitzen ez. Non nahi eta beti Jesusen eriotza daramagu geugan, Jesusen bizia ere gugan ager dadin. Bizi garen bitartean, beti eriotzara garamatzaten Jesusengatik. Gure izate hilkor honetan, Jesusek bizia ere ager dadin. Horrela, gugan eriotza ari da zuengan berriz bizia. Audio liburu santuak. Sinitzen nuen eta horregatik hitz egin nuen. Guk ere, sinismen espiritu bera dugularik, sinisten dugu eta horregatik hitz egiten dugu. Jakinik, Jesus jauna piztu duenak, piztuko gaituela gu ere Jesusekin. Eta haren ondoan, ipiniko gaituela zuekin batean. Hau guztia zuen onerako da, jangoikoaren doaia askoren gana zabaltzean, eskerrona ere ugaldadin, jangoikoaren aintzarako. Jaunak, esana? Zuri jauna. Santiago apostoloa, zure gorputza bakean dago, zure aintza gure artean bizi da. Aleluia, aleluia, Jauna zurekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zuri En aquel tiempo se acercó a Jesús la madre de los hijos de Zebedeo con sus hijos y se postró para hacerle una petición. Él le preguntó, ¿qué deseas? Ella le contestó, ordena que estos dos hijos míos se sienten en tu reino, uno a tu derecha y el otro a tu izquierda. Pero Jesús replicó, ¿no sabéis lo que pedís? ¿Podéis beber el cáliz que yo he de beber?
Contestaron: podemos. Él les dijo: mi cáliz lo beberéis, pero sentarte a mi derecha o a mi izquierda no me toca a mí concederlo. Es para aquellos para quienes lo tiene reservado mi Padre. Los otros 10, al oír aquello, se indignaron contra los 2 hermanos. Y llamándolos, Jesús les dijo: sabéis que los jefes de los pueblos los tiranizan y que los grandes los oprimen. No será así entre vosotros. El que quiera ser grande entre vosotros, que sea vuestro servidor, y el que quiera ser primero entre vosotros, que sea vuestro esclavo. Igual que el Hijo del Hombre no ha venido a ser servido, sino a servir y a dar su vida en rescate por muchos. Jauna kesana Eskerrak zorik Santiago eguna ospatzen dugu gaurko honetan, eta gaur Santiago eguna ezagutzen ditugu alde batetik Zebedeotarren semeak direlako, Juan eta Santiago, eta Jesusek ez izen bat jartzen die, familioni edo seme hauei, hijo del trueno, hijos de los truenos. Zergatik, biak eta batiz bat oso gazteak zian, biak Santiago eta Juan, baina batiz bat Juan karakter handiko pertsona zen, oso impulsiboa, segituan alteratzen zan, segituan jartzen zan martxan, eta trumoia bezala ez, dunba ematen duenean, ja danak ikaratu egiten gerala. Ez, olako txea zean, ez da, Santiago. Eta hala ere, hau jakinda, eta hau hala izen da, Jesus beraiekin topo egiten da. Bi gauzitu maite Santiagok bere bizitzan, alde batetik bere familia, ez dakigu bere ama bizi zen edo etzan bizi, aita bai, baino etxekoak maite zitun, eta bestalde bere lana gustoko zuen, arrantzalea zen, eta aitarekin askotan joaten zan arrantzura, ez? Eta hor, hirurak, zareak konpontzen ari zirela, Jesusek deitzen die, zatozten igana. Eta maite zitun bi gauzoiek, familia eta lana, usten ditu eta Jesusi jarraitzen diete. Badakizue 12 artean 3 izan ziala Jesusen oso gertukoak, Juan, Pedro eta Santiago, hauxe. Eta oso polita da, ez du evangelioak esaten, baina imaginatzea ez, hiru hauei ze misio klase eman izan zaien ez. Juani, Jesusek esan da, bere ama zaintzea, gurutzean, ordezu zure ama, eta azken evangelioa, edo evangelio teologiko edo sakon hori idaztea ez. Pedrori ematen zaizkio Elizako giltzak, Elizako buru izatea. Eta aldiz Santiagori ematen zaio evangelizatzaile lanak. Jun eta zabaldu neure mezua. Horretxegatik egunen batean hartzen du Santiagok bere bizia eta Hispania delako leku ontara etortzen da, gogoratu gutxi gora bera erromatarrak zeudela hemen, eta pagano asko. Zer esan nahi du paganoek? Paganoek dira beste sinistun klase batzuk zituztela, ez da? Ilargian, eguzkian, menditan, ez dakit, baino etzian kristauak, ez? Eta etortzen da, Santiago honea, Finisterra, lurraren bukaeraino, ez zuten ezagutzen Amerika,
eta horreaino iristen da, eta naskatuta, eta hau diote hainbat testu, naskatuta bueltatzen da, porque bera jardun, eta inorrek kasorik ez dio egiten. Esaten du, estas personas de Hispania son rudos. Rudos, esan nahi du, harriak diela, ez? Que no entra nada dentro de esa piedra, no? Eta naskatuta eta itxaropenari gabe bueltatzen da Jerusalem aldera eta Zaragoza inguru horretan, Ama Birjinarekin topatzen da, eta esaten dio Ama Birjinak, begira, Santiago, segi lanean, herri hau gogorra eta importantea izango da, zutabe hau bezala. Horretxegatik, Ama Birjina edo Zaragozako edo Pilarreko Ama Birjina zutabe baten gainean irudikatzen da, horretxegatik, ez? Orduan hori ikusita eta hori bizita Santiago bueltatzen da, Hispania denako leku hortara 4 urtez egoten da Jangoikoaren hitza zabaltzen, eta gero ja bueltatzen da Jerusalem aldera. Eta lehenengo irakurgaian ikusi izan dugu nola bukatu zuen bere bizia. Lepoa moztu zioten jaunarien hitza zabaltzeagatik, ez? Gaur eskatzen diogu lagun gaitzala, Santiagok, geure egunerokotasunean eta alde batetik geure karakterra baitare ez kentzen, porque ez da txarra baizik eta ondo bideratzen, ez gaitezela zutu edo zergatik, baizik eta zutu gaitezela gauz honangatik, geure indarra eman dezagula gauz honangatik. Hoxe eskatzen diogu gure Jangoikoari, eta eskatzen diogu baitare lagun gaitzala jaso izan dugun fede hau, segurazki Santiago ongatik datorkigun fede hau, zaindu dezagula guk ere, eta mendez mende ezagutu dezatela geure ondorengoak. Santiago, una persona importante en la vida de Jesús y en la vida nuestra también, que podemos ver cómo nuestra fe puede provenir un poquito. Será mucho más complejo todo esto, pero nuestra fe en origen puede venir también de la predicación de Santiago, ¿no? Este evangelio, el de Mateo, otro evangelio dice que se presentaron ellos dos, pero el evangelio de Mateo presenta a la madre con sus 2 hijos pidiéndole al Señor, oye, Señor, que estos son mis 2 hijos, siéntalos uno a tu derecha y otro a tu izquierda. Y es muy común de las madres y de toda persona que quiere a otra persona, ¿no? Pedir lo mejor para ellos, ¿no? Pero Jesús les dice, no me puedes pedir eso que no está en mis manos. Lo que yo te puedo garantizar y te puedo ofrecer es el camino. Redirige la fuerza de la madre a donde tiene que ir, porque el fin sabemos que es el cielo, pero nos tiene que dar igual estar en primera fila o si hay filas. Lo importante es no que lleguemos solo al cielo, que para eso estamos llamados, sino cómo vamos a vivir el cielo de aquí. ¿De una forma en donde esto sea cielo o de una forma en donde esto sea infierno? Y Jesucristo nos dice, mira, el modo de vivir más adecuado, el ascenso al cielo, el ascenso a esos sitios de izquierda a derecha, es entregándote la vida, bebiendo el cáliz que yo voy a beber. Como yo subí a la cruz, pues ellos están dispuestos a subirse a sus cruces, a entregarse por la humanidad, a entregarse por el prójimo. Eso es vivir el cielo ya en la tierra. Pues hoy le pedimos al Señor que también nosotros podamos vivir ese cielo ya, entregándonos, como Cristo nos enseñó, por el prójimo, por los más necesitados y sobre todo por la familia de Dios. Que allí, que en donde conservemos la fe, que los que vienen detrás de nosotros también puedan recibir aquello que nosotros hemos recibido, la fe
en Jesucristo. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut Jauna, Sinisten dut jainkoa eta algustidun zerulurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila tobiratua izan zena, infernotara jetxi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiren piztuera eta betiko bizitza. Amen. sinisten dut Jauna, Otoitz egin dezaiegun zenideok, apostoluen fedean oinarritu nahi izan gaituen jainkoari, eta eska dezaiegun denon alde. Elizak altxor bezala gorde dezan apostoluen predikaziotik jaso zuen fede eta leialtasunez hotz egin dezaiela belaunaldi guztiei. Egigun, Otoitz. Jauna zure maitasuna, abenduko non, betiren Por los gobernantes de nuestro pueblo, que ejerzan su responsabilidad con generosidad y con servicio al prójimo. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna, abenduko non, betiren Apostolu martiaren antzera, pertsekuzioa jasan eta bere odola izurtzen duten egungo kristauen alde. Hoien testigantza biziak denon fedea suspertu dezan, egigun, Otoitz. Jauna zure maitasuna, abenduko non, betiren Por nosotros, que descubramos los tesoros de Dios que se esconden en nuestro entorno, roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna, abenduko non, betiren Gure salbatzaile zaren Jesus jauna, zuk dei egin zenion Santiagori zareak utzi eta jarrai dezaizun, entzun gure otoitzak eta sendotu geure borondatea, bera bezala zeure deiarekin leial izan gaitezen, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan.
Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, Kristoren kaliza edateen apostoluetan lehengoa Santiago izatea nahi izan zenuen. Haren festaburua ospatzean garbi gaitzazu zeure semearen nekaldiko bataio salbagarriaz. Sakrifizio atsegingarria eskain desaizugun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari Egoki da bai, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak matea, jauna eta guzti santu jainkoal guztidun betiereko hartzain horri. Santiagok testigu kutxunak iragarri zuen, zeure semearen eriotzatik eta piztueragatik datorren erreinua, bere izan zen apostoluetan lehengoa, jaunaren kaliza edaten. Haren gidaritzaz eta zaindaritzaz gordetzen da sinismena geure herrietan, eta zabaltzen lur osoan. Ura dute lagun erromez doazenek, azkenean zugana heldu arte, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, jauna aingeru guztiekin batean, orain eta beti goresten zaitugu fede apalez, abesten dizugula. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Alleluia.
Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Juan Jose, Xanti, Joaquín, Eulalia, Martija Mancisidor familian hildako zenide guztiek, Adela, Mariano, Jose Ramón Apaiza, Azkue Aizpurua familian hildako zenide guztiek, Anixeta eta Jose Mari. Eta hildako guztiak ere, arritzazu zeure aurpegaren argitan, errukizak izkiguarren, gu guztiok betiko bizia eritxi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, gaur bereziki Santiagorekin. Haiekin batean gorez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainkoa ital guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagon. Gure aina, zeru eta zerana, santu izan bediz zure izena, etor bediz zure reinua, egin bediz zure naia, zepan bezala lorrean ere. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurgunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake hausten dizuet, neure pake ematen, begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zuelizari pakea, eman batasuna, errage bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zorekin. Emaio zue pakea alkarri. Jangoikoaren binotxa, zukentzen dezu munduko pekatoa.
Bona hemen, jangoikoaren bildotxa. Bona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontxua jaunare maira deituak. Jesús maitea zan, azkena Marian, bera eman nahi nik, hartuta ogian, guretzat zelaik, hiltzeko aurrean, maitasuna zeukan, bihotza betean. Gurtu zagu beti, Jesus jaiko jauna, sakramentu hontan, gurekin adoena. Egin dezagun, otoitz. Eskerrak ematen dizkizugu jauna, Santiago apostolu eta geure zaindariaren festaburua ospatzean.
pozik hartu ditugun doai santuengatik. Ura laguntzaile dugula, zaindu gaitzazu beti zeure babespean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharra, abizo, datorren ustailak 31 San Inazio eguna da. Meza 12etan izango da. El próximo 31 de julio, día de San Ignacio, la misa será a las 12 del mediodía. Inkapena jasotzen dugu. Jauna zorekin, eta bedenkazaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zatuen guztioi, zaindu zaitezte eta larun bat eder bat izan dezazuela jaune lagun, bihar elkar ikusten dago.